Frantziako poliziak Baionako Maurizia etxe okupatua hustu du. Goizaldean hasi dute operazioa Baionako Santa Ursula kaleko eraikin okupatuan Maurizia proiektuko kideak kanporatzeko. Ikusi ahal izan denez, Frantziako poliziak baliabide handiak erabili ditu operazio horretan. Gutxienez 12 furgoneta eta dozenaka agente baliatu dituzte eraikina husteko. Kaixo eguerdion, Baionako Maurizia etxe okupatua hustu du Frantziako poliziak, goizaldean hasi dute operazioa Baionako Santa Ursula kaleko eraikin okupatuan. Ikusi ahal izan denez, Frantziako poliziak baliabide handiak erabili ditu eraikina husteko, gutxienez 12 furgoneta eta dozenaka agente. Maurizia proiektuko kideek agerraldian iragarri zuten, kanporatuak izan ez gero, okupazio dinamika bat hasiko dutela. Eta gaur jakinda tranbiako langileen greba bukatu litekeela. Langileek ostiral honetan erabakiko dute datorren asterako aurreikusitako lanuzteei eutsiko dieten edo bertan bera utziko dituzten. Hori bai, ostiral honetarako aurreikusitako lanuzteek aurrera jarraituko dute. Arratsaldean lanuztea egingo dute arratsaldeko 4 eta 6 eta 4 bitarte. Ostiral honetan langileen batzarrak bozkatuko du greba bertan bera uzten duen ala ez. Enpresako zuzendaritzak ostegun honetan maila gainean jarri zuen eskaintza, berri baten ondoren hartu dute bozketaren erabakia. Proposamen horrek harrera ona izan duela dirudi. Ildo horretan, labek positibotzat jo du enpresak bilera horretan izan duen negoziatzeko jarrera. Eta iragarri dutenez, CH Bildu eta Kataluniako Ezkerra Republikanoak elkarrekin aurkeztuko dira Espainiako Senaturako bozetara. Independentzia ezkerretik lelopean aurkeztuko dute koalizioa, haien lana biderkatu eta Katalunia eta Euskal Herriaren defentsan indarrak batzeko asmoarekin. Eta Iruñea hartzera ditu du zorionekuak egitasmoak. Duela urtebete aurkeztu zuten zorionekuak manifestua Nafarroa osoko zenbait eragilek. Horren helburua Nafarroa osoan euskararen ofizialtasuna lortzea da. Iruñeako aldarria bihar ekainak 10 izango da, eta antolatzaileek egun osoko egitaraua ondu dute. Protesta eta aldarrikapenaz gain, kultur eta aisialdi eskaintza zabala izango da bertan. Eta eguneko titularak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Baionako Maurizia etxe okupatua hustu du Frantziako poliziak. Goizaldean abiatu du operazioa Baionako Santa Ursula kaleko eraikin okupatuan. Frantziako poliziak baliabide handiak erabili ditu operazio horretan. Gutxienez 12 furgoneta eta dozenaka agente baliatu dituzte hura husteko. Ekipikoetxak abisatu ginduen gutxi gora bera. Egiazki ezan gabe, baina ulertaraziz egun gertatuko zela. Eta, bai, gertatu da azkenan. Ez da proiektuaren bukaera. Piskat akitoak gira, beharko dugu pentsatu eta guzti, baina buketxe bizitza bat behar dugu. Eta gainat proiektu izinez bantan izaten nahi dugu, beraz segituko dugu lanean. Gira gauza pare bat demoratuko izkiztenak, baina hemen gutxira uda honetan egiteko dugu gira kanpoan egonen. Eta gaur jakinda tranbiako langileen greba bukatu litekeela. Langileek ostiral honetan erabakiko dute datorren asterako aurreikusitako lanuzteei eutsiko dioten ala ez. Hori bai, ostiral honetarako aurreikusitako lanuzteek aurrera jarraituko dute. Arratsaldea lanuztea egingo dute arratsaldeko 4 eta 6 eta 4 bitarte. Gasteizko tranbia! Borrokan! Gasteizko tranbia! Borrokan!
Eta iragarri dutenez, CH Bildu eta Kataluniako Ezkerra Errepublikanoak elkarrekin aurkeztuko dira Espainiako Senaturako bozetara. Independentzia ezkerretik lelopean aurkeztu dute koalizioa, haien lana biderkatu eta Katalunia eta Euskal Herriaren defentsan indarrak batzeko asmoarekin. Bestetik, UPNek 2015ko ituna proposatu dio PP-ri hauteskunde orokorretara joateko. Hala ziurtatu du alderdi regionalistak ostegun gauean Twitterren. PP-ren hasierako plangintzaren arabera, PP zen zerrendaburua, baina UPNek atzera bota zuen bidea. Haustura egintzat jotzen zen, baina negoziazioa epea amaitu eta 24 ordura bizkortu da. Bestetik, Donald Trump inputatu dute Mar-a-Lagoko sekretupeko dokumentuengatik. Estatu Batuetako presidente ohiaren defentsaren arabera, 7 delitu federal egozten dizkiote. Besteak beste justiziari traba egitea, konspirazioa eta segurtasun nazionalerako dokumentuak atxikitzea. Donald Trumpek jakinarazi duenez, inputatu egin dute Floridan duen luxuzko etxera baimenik gabe eraman zituen sekretupeko dokumentuengatik. Auzia ikertzeko Jack Smith fiskal bereziak delitu federalak egozten dizkio, eta Miamiko epaimahai batek akusazioa onartu du. Beraz, lehenengo aldiz inputatu dute Estatu Batuetako presidente bat delitu federalak leporatuta, eta datorren astearterako hitzordua jarri diote Donald Trumpi Miamiko auzitegi federalean. Joan den abuztuan atzeman zituzten dokumentu horiek Mar-a-Lagon eta espioitza legea urratzea egotzita ikerketa bat hasi zuten presidente ohiaren aurka. Justizia departamentuak ez du jakinarazi zer leporatzen dioten, baina Trumpen abokatuetako batek aurreratu du 7 direla delituak. Besteak beste konspirazioa, justiziari traba egitea, espioitza legea urratzea eta segurtasun nazionalerako dokumentuak iruzurra eginez atxikitzea. Eta 20 urteko espetxe zigor askatu dute Tubacexeko mobilizazioengatik. Akusazioak Tubacexeko lan gatazkaren inguruko 2 protestekin lotuta daude, eta akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, salatutako edo atxilotutako herritarrak dira horretako batzuk. Tubacexeko langileak, baina baita Aiaraldeako bizilagunak ere. Hori dela eta igande honetan ekainaren 11an agerraldi masiboa egingo dute Laudioko fabrikaren aurrean.
Tubacexeko greba mugagabearen testu inguruan antolatutako mobilizazioen harira 7 pertsona epaituko dituzte eta fiskaltzak guztira 20 urteko kartzela zigorrak eskatu ditu haientzat. Akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, salatutako eta atzilotutako herritarrak dira. Horietako batzuk Tubacexeko langileak dira, baina baita Aiaraldeko bizilagunak ere. Alde batetik 3 langileri 36, 21 eta 18 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dizkiete. Desordenak eta agintaritzaren kontrako erasoak leporatuta. Beste alde batetik 3 herritarrentzat 4 urte eta 7 hilabeteko kartzela zigorrak eskatu ditu fiskaltzak, Zaratzoko pikete gertakariengatik, beste 6 lagunekin batera. Horrekin lotuta 2022ko azaroan Aintzanen Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Gauzak horrela, LAB sindikatuak kriminalizazio estrategia dela salatu du eta prozesu judizialen auzipetutako guztiak absolbitzeko eskatu du. Horretarako igandean ekainaren 11an agerraldi masiboa antolatu dute Laudioko lantegiaren aurrean, eguerdiko 12etan. Laneko arroparekin bertaratzeko deialdi berezia luzatu dute. Eta Iruñea hartzera ditudu zorionekoak egitasmoak. Duela urtebete aurkeztu zuten zorionekoak manifestua Nafarroa osoko zenbait eragilek. Horren helburua Nafarroa osoan euskararen ofizialtasuna lortzea da. Iruñako aldarria bihar ekainak 10 izango da eta antolatzaileek egun osoko egitaraua ondo dute. Protesta eta aldarrikapenaz gain, kultur eta aisialdi eskaintza zabala izango da bertan. Kaixo lagunak, mobiliza gaitezen, ekainaren 10ean, danok Iruñara. Partidu garrantzitsua daukagu. Urrats bat egiteko, euskara askoz gehiago delako zonifikazioaren kontuaz gain eta hori dena atera nahi dugu kalera eta aldarrikapen zabal bat egin euskararen etorkizunaren alde eta zorionekuak garela adierazi. Noski, nola ez du izango Nafarroan etorkizunik, asko gara euskararen alde mugitzen garenak eta herria atzean da, euskararen atzetik dagoen bitartean izango du etorkizuna, ez? Irulegik egin duena izan da erakutsi baietz Nafarroako hizkuntza zela, beste batzuek esaten dutenaren kontra, ez? Orduan horrek eman diguna izan da indar gehiago gure bidean jarraitzeko. Azpiegiturei helduz, Azkoitia eta Urretxo arteko GI 631 errepidea dagoeneko zabalik da. Guztira 1,3 kilometro birgaitu dira segurtasuna hobetzeko lanen lehen fase honetan. 3 errei eta aurreratzeko 2 tarte ditu orain bidearen zati honek. Bestalde errepide hori hobetzeko obren bigarren faseak aurrera jarraitzen du eta obrako lizitazioa aurten egitea aurreikusten da. Gipuzkoako Azkoitia eta Urretxo arteko errepidea erabat irekita dago, GI 631 errepidea. Guztira 1,3 kilometro birgaitu dira segurtasuna hobetzeko lanen lehen fase honetan. 3 errei eta aurreratzeko 2 tarte ditu orain bidearen zati honek. Egunero 3.000 herritar ingururi eragiten dien zatia da, alde batetik bestera joateko aukera bakarra hortik joatea baita. 2020an hasi ziren Aizpurutxo auzoko zeharbidea hobetzeko jarduketekin eta 3 urteren ostean amaitu dituzte lanak. 3 errei eta 400 metroko aurreratzeko 2 tarte ditu noranzko bakoitzean, plataforma bera handitu delako. Itxaroteko erdiko herri berriak ere jarri dira, Bergarako Elosua eta Antzuolako Irimoegigoena auzoetako hainbat baserritarako sarbideak errazteko. Moiuak egindako obraren kostua 7,7 milioi eurokoa izan da beza barne. Bide hori hobetzeko proiektuan aurreikusitako 3 zatietatik lehena da orain amaitu berri dutena, baina GI 631 errepidea hobetzeko lanek orotara 45,5 milioi euroko aurrekontua dute. Hain justu errepide hori hobetzeko obren bigarren faseak aurrera jarraitzen du, dagoeneko idatzita dagoen proiektuak, eta obrako lizitazioa aurten egita aurreikusten da.
G631 errepidaren zati hori hobetzeko obren hurrengo faseari dagokionez, jarduketa berriak beste 1,3 kilometroko tarte bat hobetuko du. Eta horri esker errepidari 3. lerro bat gehituko zaio, plataforma handitzarekin aurreratzek segurtasun handiagoz egin ahal izateko. Lanen lizitazioa urtearen amaierarako egin ahal izango da. Nabarmentzekoa da errepide honek garrantzi handia duela Azkoitiko eta Urretxuko herritarrentzat, baita eskualde osoarentzat ere. Alde batetik, erreferentziako ospitalea sartzeko bidea da, eta bestetik udalerri horiek Gipuzkoako biribilgunarekin zuzenan lotzeko balio du, eta beraz funtsezko azpiegitura da eskualdeko enpresentzat eta autonomentzat. Eta 14 urtez ikastolen elkarteko lehendakaria izan eta gero postu hori utzi du Koldo Telletuk. Agur esateko ekitaldi berezia ospatu zuten atzo eta bertan eskerrak eman nahi izan dizkiote ikastolei emandako guztiagatik. Baina, letra nagusiak erabiliz, Koldo, mila esker ikastolen alde egin duzun guztiarengatik. Eta ziur gaude, hau ez dela betiko adio bat izako. Badakigu, ondo, hurbil, egongo zarela gure urratsei jarraituz. Urtea guztietan zigur nago bate gehiago ez duzuela partekatu esan egin dudan zerbait. Baina beti ez izan zalantzarik, beti ikastolen voluntarien alde egin dudala. Eta helburu horrekin ikastolen alde, ikastolen voluntarioentzat onena sana lortzea horretan aritu naiz. Honekin eta barriro ere eskerrak emonez guztioi, guztien laguntza barik hau gauden tokian ez ginelako. Eskerrik asko bihotzez guztioi eta horrego monez, nahi zuzu delako. Eta Bilbon gertu izeneko prozesu parte-hartzailearen amaierako topaketa izan da gaurkoan. Gazteek aisialdian zer egiten duten eta zein hizkuntzatan aritzen diren jakitea izan da gertu prozesuaren helburua. Euskaltzaren topaguneak eta Bilboko udalak elkarlanean egin dute. Gertu egitasmoren azken topaketa egin dute Bilboko La Perrera eraikinean. Azken hilabetetan egindako prozesuaren emaitzak partekatu dituzte saioan. Aisialdian duten euskararekiko harremana ikertu du Gertuk. Horretarako, 2500 nerabek galdetegi bat erantzun dute. Aurrez aurreko 23 saio antolatu dira ikastetxetan eta horietan 380 ikaslek parte hartu dute. Azken topaketan 150 izan dira. Euskaltzaleen topaguneak eta Bilboko udalak elkarlanean sortutako prozesua da Gertu. Otsailean abiatu zuten batera bidea, gazteen aisialdiko ohiturak ezagutu nahi zituztelako. Zehazki Bilboko 12 eta 16 urteko nerabeek denbora librean zer egiten duten, norekin eta zein hizkuntzetan jakin nahi zuten. Hala, azken topaketan jasotakoaren laburpena helarazi diete ikaslei. Asko dira ateratako ondorioak izan ere hainbat galdera egin dizkiete erakundeek nerabei, baina baita proposamenak egiteko aukera eta hausnarketarako bidea eman dute ere. Azken batean gertu egitasmoaren xedea da euskaraz bizi ahal izatea Bilbon eta horretarako gazteen gogoetak eta iritziak ezinbestekoak direla kontuan hartuta Bilboko udalak eta euskaltzaleen topaguneak aipatutako prozesua abiatu zuen. Eta aurten berriz ere Orarizuko zeraietan ospatuko da Arabako ikastolen aldeko jaialdia. Hitzordua igandean izango da ekainaren 11an. Aurtengo edizioa hurrengo lautada ikastolaren alde izango da eta urte osoko eskaintza kulturalaren ostean egun handiaren egitaragua aurkeztu dute. Euskal Herriko erdia, orduko garaiei, heldutako inertziaz denbora luzean auspotu du hizkuntza herria, iparaize gogorra, zerutik dator txingorra, utzi nahian enborra.
Eta kultura arloan Miren Agurmeaberen kristalezko begi bat liburua irakurri dute Ahots Gora Bilboko Arriaga antzokian. Bilbo Zahar euskaltegiak antolatutako irakurketa jarraituaren baitan. Miren Agurmeaberen kristalezko begi bat liburua Ahots Gora irakurri dute Bilboko Arriaga antzokian, Bilbo Zahar euskaltegiak antolatutako irakurraldi jarraituan. 200 bat lagunek ozen irakurri dituzte idazlearen hitzak. Duela 10 urte argitaratu zen kristalezko begi bat, novela autobiografikoak berehala lortu zuen oihartzuna gainera. Hala, efemeridea aitzakia hartuta, klasikoen irakurketa jarraituaren 16. edizioan, Meaberen lehen novela errezitatu dute hainbatek. Euskaltzaleek, idazleek, eragileek, politikariek eta beste zenbaitek parte hartu dute. Hala, Bilboko udaleko ordezkariak ere bertan izan dira. Gorputzeko erlojua aldatuz doa. Hala agintzen dute urteek. Loa gutxitu egiten da, gihar masa gutxitu, kemena gutxitu. Lehenbiziko sintoma hilekoa irregular bihurtzea da. Memoriaren intsumizioa lehenago nabaritzen bada ere. Hortik amaierara bitartean sartzen zara, atxera biderik gabe adin arriskutsuan. Ohituraz, aldaketaren adina deitu izan zaio, nera bezaroari bezala. Estrogenoen gabeziak desorekak eragiten ditu. Bero tupituak, pultzuaren pirpirak, tupusteko izerdialdiak, pixagalerak, lehortasuna baginan, umore aldaketak, urduritasuna, bat-bateko tristuraldiak. Egileak hiri mendera ezin bat deskribatzen du. Haren harriak iraganeko emakumeak direlako. Eta hiriaren eraikuntzari amaiera emateko erabilitako materialak, mortairua eta tinta. Anastasiak, Frantziako gorteak, Kristineren esanetara jarritako marraskilariak, eginiko irudiak arreta piztu dit. Errenazimenduko dama bat ageri da kabaiete baten aurrean jarrita. Bilboko alkatea eta zinegotziak ez ezik udaleko oposizio ere bertan izan da. Berriz, deitu zutenez, lehiora agertu nintzen. Senegaldar bat zegoen behan. Poltsa zaharra, sorbaldatik zintzilik. Kafesne hartu genuen elkarrekin sukaldean. Esan zidan, atezateko salmentaren bidez, emaitza hobeak lortzen dituela. Busean ibiltzen eida, herririk herri. Bolo fiskuntzan, berba batzuk zelan esaten diren, galdetu nion. Zaba, monami, Nananga Dave Sarit. Bere bizitzaren laburpena egin zidan. Irribarre beroa zeukan. On egin zidan. Aurrekariak aurrekari, esan liteke 18. mendean hasi zela okularistikaren espezializazioa, Frantzian lehenik eta Alemanian geroxago. Auguste Boissinot hartzen da okulistikaren aitatzat. Hainbat materialekin egin zituen probak begiak egiteko. Kristali izanak pazientek hobekien toleratzen zutena. Haren lanak erabateko eragina izan zuen zientzia horren garapenean. Dunen goialdean kartel bat argitu da. Arase jodut porlanezko aldapa bateran gora. Gazte jendean zegoen barruan. Bertan afaldu dut lehen aldizona etorri nintzenetik. Muskuiluak landatar erara. Alde egiteko zutundu naizenean, nor edo nor agurtu nau baztetik. Hasieran ez dut ezagutu. Zer moduz kalendulak? Bizi dira. Digitalki ere parte hartu dute beste batzuk. Eta kiroletan murgilduz Gasteizko ekitea Saskibaloi taldea aurkeztuko dizuegu. Ekitarrak taldeak aurrera eraman duen proiektua da. Haien helburua autismoa eta desgaitasun mentala duten eskamutilak talde normalizatuetan jokatzeko gai izatea da. Gasteizko lankideak taldeko jokalariekin eta entrenatzailearekin izan dira. 2017an ekitarrak kirol taldeak Saskibaloi proiektu inklusibo bat martxan jartzea erabaki zuen. Ekitea deitu zion. Azken 3 letra horiek tea buruzkoak dira. Espektro autistaren nahazmendua. Ia kide guztiak autistak dira. Gainerakoek desgaitasun intelektuala dute.
Ekitearen helburua da neska eta mutil horiek ahalik eta modu autonomoenean jolasteko gai izatea. Zazki baloiko lehiaketa hauei esker, harreman sozialak eta autoestima hobetzen dute, lagunak egiten dituzte, taldean jokatzen eta arauak betetzen ikasten dute, maila fisikoan eta koordinazioan aurrerapenak lortzen dituzte, eta frustrazioa kudeatzen ikasten dute. Gure azkeneko helburua da jokalari hauek talde normalizatuetan sartzea. Aurten izan ditugu 2 jokalari gurekin jolasten, bat kadete taldean eta beste bat seniorrean. Guretzako da garrantzitsuena beraiek pozik ikustea eta gero irabazten bada hobeto, baina ez du gehi inporta. Oso beharrezkoak dira, zeren ez daude aukera anitz hauentzako eta talde gehiago sortu beharko lirateke Euskadi mailan. Kostatzen zaizkiz kanastaz asko. Eta ze talde? Ekitea. Eta hori zuri gehien gustatzen zaiz? Gehien, bai, mila esker, oso ondo. Zazki baloian asko gustatzen zaiz, biko LeBron James asko zaitu jugatzea, baskibola eta naiz ekitea, bendika, etori, Van Gorka, etc. Denbora asko jolastu dut. Kirolekin jarraituz, UEFak espedientea ireki dio Osasunari. Europako Federazioak Espainiako auzitegi gorenak ebatzitakoa hartu du kontuan, alegia auzitegi gorenak urtarrilean frogatutzat eman zuen Iruñeko taldeak 2013-2014 denboraldiko Espainiako lehen mailako 2 partiduen emaitzak adostu zituela. UEFak Osasuna errudun jo ez gero, Iruñako taldeak ez du jokatuko konferentzia liga. Eta horrela ditzi gara albiste geren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu esataren dadura eskuragarri, asteburu on. Guk ez genuen nahi izatea kanpotar batzuk dijoazenak, zinein instrumentaria guztiakin ara grabatzen dutenak laburmetrai bat, behaiek kontatutako historio polit batekin eta martxa egiten deunak, ez? Eta nik usteet puntu horretan topatzia, nolabait errefuxioton figura honek eman zigula nolabait baimen bat asaltzeko historia. Euskal Herrian bizi izan dana, baina hangoa dana baita. Eta orduan kontradikzio hori horrek uste zigun guri lasaitasun bat emateko kontatzeko legitimidade bat genulako, eta etzalako kanpotar txuriak badatoz bestien historia asaltzea. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara, kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara, baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia, bertakoa? Guzti horretaz, hitz egiteko, erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara.
Plantillak asteazken honetan bigarren greba eguna egin du. Sindikatuen arabera grebak 85%ko jarraipena izan du. Enpresak berriz 50%koa izan dela adierazi du. Asteazken arratzaldean gehiengo sindikalaren erabakia publiko egin zen. Beraz, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek gutxiengo sindikalak antolatutako mobilizazioak babestuko lituzkete. Orain ikusteko dago aurreikusita dauden baino greba egun eta mobilizazio gehiago egingo dituzten ala ez. Hasieratik gutxiengo sindikalak ez zuen Mitxelineko zuzendaritzaren azken proposamena onartu, hau da ELA, LA, PSK eta CGT sindikatuek. Hori dela eta mobilizazioak eta greba egunak iragarri zituzten. Plantillak asteazken honetan bigarren greba eguna egin du. Sindikatuen arabera grebak 85%ko jarraipena izan du. Enpresak berriz 50%koa izan dela adierazi du. Gehiengo sindikalak azken asteotan greba bertan behera uztea eskatu zuen, baina ez zuen lortu. Orain egoera erabat aldatu da. Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek iragarri dute zuzendaritzaren azken proposamena ez dutela onartuko. Zuzendaritzak proposamena aurkeztu zuen egunetik sindikatuek 15 egun zituzten erabakia hartzeko. Comisiones Obrerasek eta UGTek asteazken honetan behin-behineko erantzuna eman dute. Era berean ostiral honetan Burgosen enpresaren zuzendaritzarekin bilduko dira eta bertan euren erabakia aurkeztuko diote. Lantegia geldirik dago, orduan orain enpresa bere jarrera aldatzen ez badu, ez dakit noiz aldatuko duen. Gauzak horrela ez ustekorik ez badago gehiengo sindikalak, gutxiengo sindikalak antolatutako mobilizazioak babestuko lituzke. Eta ez hori bakarrik, azken lan-hitzarmena ukatzeak mobilizazio eta lanuzte gehiago ekar ditzake. Momentuz aurreikusita daude bi greba egun gehiago, ekainaren 10ean eta 12ean. Mitxelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldataren kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Bi 2022ko urrian hasi ziren negoziazioak eta bizkortu ez direnez greba deitu du LAB sindikatuak. Apirilaren 11an Salburuako tranbia martxan jarri zen eta gidariek zuzendaritzak ezarritako lantzanda berriak dituzte. Salatu dutenez lantzandak iraupen luzea, lankarga handia eta denbora gutxiko etenak dituzte. Aurreikuspenen arabera ekainaren 16ira arte lanuzteak egingo dituzte, baina gaur bilduko dira eta grebarekin zer egin erabakiko dute. Gasteizko tranbia! Borrokan! Gasteizko tranbia! Borrokan! Azkenean negoziatzen ari gara lantzanda berriak Salburuako luzapenarekin eta enpresak orain arte egindako proposamenekin ez gaude guztiz ados eta orduan hori dela eta konbokatu ditugu paro hauek eta aurrera goaz beraiekin. Arartekoak azaldu duenez, EAEko zenbait ertzainetxetan ertzainek jokabide okerra izan dute biktimeekin. Batez ere empatia eza salatu du. Hori dela eta horrelako egoerak saihesteko eta biktimei babesa emateko neurri gehiago eskatu dizkio Eusko Jaurlaritzai. Maiatzaren 28an Maialen Mazonen gorpua aurkitu zuten Gasteizko aparta hotel batean. Bere bikotekide ohia atzilotu zuten Zaragozan ihes egiteko nahian.
Gertatutakoaren ostean Josu Erkorekak segurtasun zailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Bertan adierazi zuen ez zela erraza bere burua arriskuan ikusten ez zuen biktima bat babestea. Astearte honetan zailburua berriz azaldu da gertakariaren zehetasun berriak azaltzeko. Erkorekak aitortu du erakundeak ez direla gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Argi dago erakundeak hor huts egin dugula. Esan dudan moduan, huts hori, gure ustez, komunikazio huts ezberdinen konkatenazio baten ondorio dira eta ertzaintzak bere lana egingo du, aztertzeko zer gertatu den, zertan gure protokoloak, prozedurak hobetu daitezken. Horrez gain azaldu duenez, ertzaintzak indarkeria matxista pairatu duten emakumeen arrisku maila neurtzeko erabiltzen duten EBA sistema berrikusteko lanetan dabiltza. Hori bai, azpimarratu du, Gasteizko hilketa matxistaren aurretik hasi zutela. Bestalde, Arartekoak neurriak eskatu ditu biktimekin diharduten ertzainak enpatia saritzeko. Zenbait kasu aurkeztu ditu Arartekoak, azpimarratzen dute kasu horietan ertzainek jokabide okerra izan dutela biktimekin, enpatia ez azalatzen du hain zuzen ere. Besteak beste emakume batek salatu zuenez, Durangoko ertzain-etxera salaketa jartzera joan zen genero indarkeriagatik, baita babes neurriak eskatzera ere. Hartatu zuen ertzainak uko egin zion babes neurrien eskaera tramitatzeari, lesio fizikorik ez zegoela argudiatuta. Behin eta berriz saiatu zen, eta zenideak galdegin zion idatziz adieraztea ez zuela eskaera bideratuko. Soilik orduan onartu zuen ertzainak tramitea egitea. Salatzailearen kexaren ondorioz polizia zigortu zuten. Honen aurrean, epaitegiari eta ertzainari zergati Maialeni muturreko arriskuko biktima kategoria ez zioten onartu argitu dezatela eskatzen diogu. Beste behin ere, agerian geratzen dira haien mugak eta indarkeria matxistarekin behingoz amaitzeko estrategia integral oso baten falta daudela. Zabaldu nahi dugu prozesu judiziala guztiz ankerra eta injustoa izan dela eta izaten ari dela. Eta bestetik, azpimarratu nahi dugu Euskal Herriak baduela beharra eta baduela nahia injustizia hauei eta egoera hauei aurre egiteko. Eta horregatik elkartasun fase berri bat abiatu dugu, elkartasun keinuak Euskal Herriko txoko guztietatik zabaltzeko. PSEk eta EAJak baieztatu dute EAEko foru eta toki erakundeen gobernagarritasunerako akordioa adostu dutela. Gauzak horrela akordioren bitartez, Ramiro González diputatu nagusia izango litzateke, eta Gasteizko udalean koalizio gobernua berresteko aukera errazteaz gain, Legutioko alkatetza Nerea Bengoa jeltzaleen esku geratuko litzateke. Akordio zabala, batzeko akordio bat da. Gure instituzioetan egonkortasun bat egoteko eta hainbeste foru aldundi eta herriei egonkortasun horren bitartez geroz eta bizi kalitate gehiago emoteko. Bestalde PPek giltza du Oionen EH Bilduri alkatetzak kentzeko. EAJak 3 aulki ditu eta PSEek 2. Beraz, koalizio gobernua PPren 2 zinegotziak babesten badituzte, EH Bilduk alkatetza galduko luke. Bastidan eta Guardian berriz EAJ eta EH Bilduren arteko akordioa berresten ez bada, alkatetza PPren esku geldituko litzateke. Aukera hori saiesteko 2 aukera daude, jeltzale eta zuberanisten arteko akordioa berrestea edo EH Bilduk doako babesa eman EAJari.
Ekainaren 17an Gasteizko udalbatza berria osatuko da eta bertan 2 hautagaitza izango dira, Rosio Bitero eta Maider Etxebarria. Guztira 27 zinegotziren artean aukeratuko da alkate berria. EH Bilduk 7 aulki lortu ditu, PSEek, PPek eta EAJak 6 eta Elkarrekin Podemosek 2. Gehiengo osoa lortu nahi duen hautagaitzak gutxienez 14 zinegotziren aldeko botoa behar du. Gehiengo osoa osatzeko akordiorik ez badago, boto gehien lortu dituen zerrendako buru den zinegotzia izendatu litzateke alkate. Espainiako nekazaritza ministerioak Errioxa sormarkak eskatu zuen esklusibotasuna onartu du. Sormarka uzten edo Arabako mahastiak sormarkara joaten diren mahastizainak, Errioxako izendapenera bueltatzeko urte bat merkaturatu gabe izan beharko dira. Horrela, Errioxako kontseiluak inskripzio bikoitzak saihestu nahi ditu, batez ere Arabako mahastiak sormarkari dagozkienak. Estatuko aldizkari ofizialak argitaratu du Errioxa jatorri deitura kalifikatuaren kontseilua arautzailearen estatutuak aldatzeko agindua. Beraz, Errioxako kontseiluak 2022ko amaieran egin zuen eskaera onartu eginda. Arabako mahastiak sormarka aurrera eramateko prozesua behin eta berriz oztopoekin aurkitu da. Orain etenda dago proiektua, aurtengo urtarrilean sortu zen kontseilu arautzaile propioa. Abrak 2023ko uztan lehen ardoa lortzea eta 2024an merkaturatzea aurre ikusten zuen. Alabaina, apirilaren EAEko aldizkari nagusiak bertan bera utzi zuen izendapen horrekin ardoa saltzeko behin-behineko baimena. Gauzak horrela Europa Batasunaren esku dago Arabako mahastiak izendapenaren etorkizuna. Nola nahi ere urtarrilean iragarri zuenez, ez du sormarka onartuko Espainiako gobernuaren oniritzirik gabe. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan asteko lanaldia 32 ordura murrizte aztertzeko mahaia eratu dute. Talde horren lana izango da, besteak beste, asteko lanaldia 32 ordura murriztea, telelanaren formulak aplikatzea eta enpleguan eragina duten enpresen erabaki estrategikoetan langileen kodeterminazioa duten eragina aztertzea. Jaurlaritzako lan sailak Komisio Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute mahaia. Hala ere, Lena Perez, lan eta gizarte segurantzako sailburu ordeak adierazi duenez, gizarte eragile guztiak gonbidatu dituzte, baina uko egin diote parte hartzeari, Confebask, ELA eta LAF kasu. Osatu dute mahaia eta lehenengo bilera egin dute, orain urtean zehar programa zehaztuko dute. 2024an proiektu pilotu bat esploratu ahal izateko. Proiektuaren diseinuak nazioartean esperientzia duen Future Policy Lab jakintzaren eta berrikuntzaren askotariko disiplinetako foroaren laguntza akademikoa du. Balekoa den lege baten aurrean gaude. Baino, gobernuari dekretu eta agindu bidezko gobernantza ahalbidetzen dion lege baten aurrean ere. Lege honek ez du eskola publikoa hezkuntza sistemaren muinean kokatzen. Izan ere, publiko-pribatu sistema duola betikotu nahi du Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publiko asmatu berri baten bidez. Legeak jasotzen baldin badu hezkuntza akordio horretan jasoa genuena, legea balekotzat joko dugu. Osoko zuzenketa bat aurkeztuko dugula lege honen aurrean. Ereduak aldatzen badira hori definitu egin behar da. Ontxe bertan ez daude legearen testuan.
Aurten txosnagunea abuztuaren 3 tik 9 irekita egongo dela esan aldugu. Kartelean ikus daiteken moduan, leloa entxosnatu etorri gugana izango da. Datorren asteetan kolektiboak antolatutako programazioa zabaltzen joango gara. Egunez egun izango dugun programazioa aurkeztu horretik garrantzitsua iruditzen zaigu txosna eremua eraikitzeko eta bizitza emateko lanean jardun eta jardungo duten pertsona eta kolektiborori eskerrak ematea. Hau guztia posible egiten duzuelako. Bestalde, gogorarazi nahi dizuegu txosnagunean ez direla inolako eraso matxista, homofobo, xenofobo edo arrazistarik onartuko. Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Senaren bideak berpiztu, oraingoz dramak itzali, hortik dela uste badezu. zutan erretzeko bihotza, kebilak jatzeko harima, zu eman zu beldurrik gabe. Mañertxea erantzin iola beste bati, barrurantz begiratzen du, berak lehiotik, halako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi, kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen, bihotzak sortu egin dio geratu da azokaren garrantziaz, Arabako ekia, Euskal Herriko erdia, orduko garaiei, heldutako inertziaz denbora luzean auspotu du hizkuntza herria, ipar haize gogorra, zerutik dator txingorra, utzi nahian enborra, eta nortasun borborra, garailotzak gogorrak, gogortuz gure oskola, geroari begira gotor leku da ikastola. Ekin euskaratik ekin, sorgaletik ekin, elkarrekin, ara euskaraz ekin, ekin euskaratik ekin, sorgaletik
Agur, Benur! Gero arte, Bonaparte! Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Guk ez genuen nahi, izatea kanpotar batzuk dijoazenak, zinein instrumentaria guztiakin ara grabatzen dutenak laburmetrai bat, behaiek kontatutako historio polit batekin eta martxa egiten deunak, ez? Eta nik usteet puntu horretan topatzia, nolabait errefuxioton figura honek, eman zigula nolabait baimen bat asaltzeko historia, ez? Euskal Herrian bizi izan dana, baina hangoa dana baita. Eta orduan kontradikzio hori horrek uste zigun guri lasaitasun bat emateko kontatzeko legitimidade bat genulako, ez? Eta etzalako kanpotar txuriak badatoz bestien historia saltzea, ez? Marabilak Sound System proiektu musikal alternatiboa ikuskizun eredu berria aurkezten ari da Euskal Herri osotik. Sound System soinua eta txirrindulak batutako Sound System soinua eta txirrindulak Vale, ni Unai naiz, Iruñekoa, Txader musikaren munduan beti da ni gabitza bideok, ez? Más o menos. Bai, Puketi gatoz, bideak nik uste. Ni Ander naiz, erdi iruindarra baino landan dut flow, ez izagondoakoa, Euskal Herriko zehaskakoa baita, erdi bana. Eta musika munduan, bai, ez dakit, 15 urte inguru, musika estilo ezberdinetan, eta... Bai, azkenean beti musikaren saltza horretan mugitu izan gara, ez? Bai, eta beti, ez dakit, zonalde konkretu batean, ez? O musika musikaren ikuspegi konkretu batekin, ez? Bueno, generoa... Niri gustatzen zait esatea errimak euskaraz direla. Kenduta Carlos Polaren kantu bat, respetatu dena Carlos Polaren hitza gazteleraz. Bestea errimak euskaraz, eske berez, ez dakit, rap kanturen bat badago, elektronika kanta bat ere, gero igual kanturen batek izan dezake reggaetoiaren bumba hori atzetik, baina ez dakit zehazki guztia genero bakarrean nola sartu. Orduan nik esango nuke... Euskarazko errimak, erritmo ezberdinekin. Hori da. Eta gero nola sortu zen, izan zen pizka bat momentuko magia, ez? Bai. Kontua da, lanean errimetan daramagu hau baino denbora gehiago, eta orain dela ez dakit urtebete, urte pare bat, beste lagun batzurekin ere grabatu genituen 5-6 kantu inguru. Kontua da, hor geratu zirela, eta orain dela 2-3 hilabete, berriro ari horri tiratuta esan genuela, guazen ikustera kantu hauek nola dauden, berreskuratzera eta behintzat amaitzera. Naiz eta guretzat edo, behintzat amaituak izateko, ja. Eta total Anderen etxera joan nintzela, horri kaina emateko, eta azkenean egin genuena izan zen beste 6 kantu sortu edo behintzat 6 kanturen hori da, eskeletoa sortu, kontua da, Ander dauka kristol musika pila egina. Eta nik, letaren bat ere banuen hortik, orduan izan zen momentuko magia. Momentuko kontua izan zen? Eskera izan zen hori, eskeleto bat amaitu nolabait esatearren eta jartzen zuen base bat, hemen, pupa, eta sartzen zen batean beste kanturen bat. Orduan, izan zen momentu polita, eta bai hor tiratu geniola ari-ari. Bai, Otsaiako gau magiko bat izan zen, eta pixka bat emaitza onondi joan ziteken ikusita, erabaki genuen ez benga, hori da. Ongi egingo dugu, ongi grabatuko dugu, ongi masterizatuko dugu, bideoklip pare bat egingo ditu, eta egoko dugu zer gertatzen dut, eta hola baitza guretzako baita bultza moduko bat, urtea musika egiten, eta azkenean... Bai, eta azteko behintzat, bestearekin gertatu zitzaigun hori, gerta ez zedin, hori bai genukagola argi hasieratik. Hartu dugu hau, guazen amaitzera behintzat azkar. Ez utzi berriz hemendik beste urteko epea, edo jake globoan gaude, guazen ematera zu horri. Hori da, eta 2 abetetan jara kanpoan zegoen guztia. Bai, izan da nahiko azkarra, pixka bat estresantea ere. Bai. Baina, behin epea jarri genuela, eta irtetxe data nola baitzea aztu genuela, izan zen ja guztiarekin horrera. Eta, lortu dugu, joder! Bai, postekoa da, postekoa da.
Ederraren argitasuna, beste ayunaren ederra. Zeinote beste zein baina bea, baotea lakorik ordea. Behin eta beste berriz aldera belak, mamudu da eta damuak. Zergaitik gara buru jaleak, gure gainberaren erruaren jabeak. Buru jaleak, gure gainberaren erruaren jabeak. Ederraren argitasuna.